eguzkigrafia berez da teknika bat, argazki teknika bat, zeinekin eguzkiaren ibilbidea harrapatzen alduzun fotograma batean. Hau hasi zen garatzen 2000 urtean, Polonian, ikastaro batean, bultzatu nahi zen, ikertu nahi zen, pixkat zeruko gorputzak edo nola harrapatzen hasien argazkietan, paper batean gero beharko ez lukena produkturik edo errebelado bat beharko. Beraz, objektiboa da zulo txiki bat, normalki 0,2, 0,3 milimetrotakoa, eta hortik sartzen da eguzkiaren izpia. Eta hor papera errez bere ibilbidea marraztuko du. Beraz, da prozesu oso luzea, normalki da 6 hilabetetakoa, hartzen du neguko edo udako solstiziotik, bere punturiko gorenean edo bajuenean dagoenean, urrengo solstizioraino, non markatuko, horrela erakutsiko luken bere ibilbide osoa. Argazki tresna horren simplea izan daiteke, hau da argazki tresna. Beraz, hau normalean egiten dena da, kokatzen da toki finko batean, lotzen alda brida baten bitartez, kolarekin, silikonarekin, eta egon behar du geldirik ongi harrapatzeko ingurua eta baitaren oski eguzkiaren ibilbidea. Harritu nauz eta izan dugun halako negu luze baten ondoren, nik uste nuen gehienetan ezean ikusiko, eta hala ere ikusi ahal izan da. Nik espero nuena baino askoz gehiago. Hortaz, esan nahi du, lainotuta badago ere, kantitatearen arabera normalki ere, eguzkia iristen da pasatzera, batzutan ez da ezer ikusten, eta lainoak oso densoak dira. Ez dituzte beten nik nituen nire itxaropena, nik markatuta neukan helburua, baina nola nik egin ditudan, kriston ilusia egin dit, eta oso pozik nago maitzekin, ez? Baina, adibidez, Diogo López Calvinek egiten dituenak beraz, ondian izenean, hortara iristea gustatuko leitzaidak, edo bada beste lituaniar bat Ignaz Kutavitzius, baituela oso maitza politak. Elkartu ginen hemen herriko 3 argazkizale eta ikusi genuen ongi litzatekeela elkarte bat sortzea. Eta sortzeko bizkat eztabaida argazkilaritzaaren inguruko gogo eta gizarteratzeko. Eta baliatu dugu aurten erakusketa batzuk egiteko, eta egon gara ere udan egon da ustela eta abuztuan zabalik egunero, eta orain irailan asteburutan bakarrik, ostiraletik igandera.